Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oian Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Beti goraka hasiko naiz deskribatzen, azken saioan utzi genuen lekuan. Galtzerdi zuriak egindarrez gora tirata, txorkatila ondo estaliz eta gaineti sandaliak, atzean belkorarekin lotuta, bazpare, ez mugitzeko. Azken urtean eguzkirik ikusi ez duten hanka zuriak biztan uzten dituzten prakamotxak eta alkandora koloretsu xamar bat. Lehen hiru botoiak irekita, goialdean. Bere zuria den, baino ja arroxa kolorea hartzen hasi den aurpegi beteska xamarra. Ondo jandakoa, esango dugu. Eta ja estereotipoa guztiz osatzeko argazki kamera bat, lepoti zintziliko lasoka batekin, automatikoan jarrita oso ona erosi duelako, baina ez dakilako erabiltzen. Ondo definitu dut? Bai, ez dakiten zulek asmatuko duten, zertaz ari garen. Nik uste du bai, ez? Bai. Gaur giri ez itzingo dugu. Giri ez. Bai. Aurreko podcastean, zuk esan bezala, argitu genuen sandaliak eta galtzerdia kombinatzeko ohitura ez zutela, beraiek asmatu, zutela giriak asmatu, baina gaurkoan azalduko deguna da giriak guk asmatu genituela, nolabait ere. Edo beste modu batea esan da, giritzak euskal jatorria duela, baina hala ere euskarazko hiztegietan ez dugu topatuko. Erraren arabera, alegia Espainiako Errege Akademiaren arabera, giriak turista atzerritarrak dira. Hori da ematen duen definizioa. Wikipediak definizio hori pixka bat gehiago zehazten du, nagusiki turista horien jatorria, eta esaten du Europa iparralde eta erdialdekoak bereziki britainarrak direla. Eta barne hartzen ditu azal txuriko, ilioriko eta begiurdineko atzerritarrak. Wikipediak ez dio sandaliei buruz ezer. Ez. Eta galtzerdiei buruz, eta ez. Estetikari ez, jatorriaz. Bai, azal kolorea. Azal kolorea. Ez, nagusiki. Eta bueno, eta gila da, ez? Osea, badakizu, Londresen erdigunean jaiotako ingeles bat, onea dator, baino beltza baldin bada, edo ezakita siar jatorrikoa, ja ez da giria. Ez da giria. Bai. Ni kuriosidad ez Googleen jarri nuen, giri jarri eta ea ze irudia saltzen zen, eta deskribatu dudana goitik gora. Bai, hori da. Baina, bueno, itzaren euskal jatorria azaldu baino lehen, esan beharra dago beste hipotesi batzuk ere badaudela. Joan Goitizolok adibidez, esaten du kaloizkuntzaren neologismo bat dela, arabirazko gauri itzetik datorrena, eta gutxi gorabehera europar edo esan nahi duena. Alfonso Bullion de Mendozaren arabera aldiz, karlistek arerioei esaten zieten giri, GRI siglak, Guardia Real de Infanteriaren siglak oinarri hartuta. Eta, bueno, ikusiko dugu gure, ez, euskal jatorriaren hipotesiak horrekin zer ikusi pixka badaukala. Ni bili naiz pentsatzen ea ze hitzetatik etorri oteliteken. Giri, ze euskal hitzek duen giri, ez, erroan edo pixka berbaxerkan jolasten eta agiri hitza bakarrik okurritu zait. Ba, beste bada. Badago beste bat. Bai. Egia da, hori, hau euskal jatorriaren hipotesia dela hipotesirik zabalduena, erraek berak, ez, jasotzen duena, eta giri, giristino hitzaren laburdura omen da. Giristino kristau hitzaren sinonimoa da, badakigu,
baina kasunetan ez ditzateke gaztelaniazko kristiano itzaren itzulpena, kristino itzaren baizik. Eta kristino zer da? Ba, gerrak arlisten testu inguruan, kristinoak edo giristinoak liberalak ziren. Piskat ematen du zure osaba soltero giristino. Ez dakit. Baina kasu honetan... kasu honetan ez da. Ez da, zure osaba soltero liberala ez dakit. Kontua da hori, Isabelinoak ere esate zitzaien, ez? Isabel erreginaren, Elisabet erreginaren aldekoak zirelako. Eta hori baino lehen gerrak arlistan, Isabel ama Maria Cristina Borboikoa izan zen erregina orde, eta horregatik liberalei kristino esaten zitzaien gazteleraz, eta euskeraz giristino. Karlistentzat, alegia Carlosen aldekoentzat, giristinoak arerioak zian, besteak, eta hortik evoluzionatu egin zuen pixkanaka, arrotz, atzerritar, esanaia hartu arte ez. Hasieran Raeren definizioa aipatu dugu, esaten duena giri hitzak esan nahi duela turista atzerritarra, baina hori da gaur egun erabiltzen dena ez, baina jatorri historikoa agerian uzten duen beste definizio bat ere jasotzen du hiztegiak, eta hau da, 19. mendeko gerra zibiletan, Kristina erreginaren aldekoa. Liberalak izendatzeko erabiltzen zen, bereziki gobernuko soldaduak izendatzeko. Eta beste definizio bitxi kurioso bat ere jasotzen du, eta hala dio, giria da Guardia Zibileko kidea. Horri buelta eman da, Guardia Zibilak giriak dira. Ez dakit, baina nik uste dut giriak ez, giria dela pikoloaren... Zaki jatorria edo arbasoa. Bai. Hoe, ba, ederki evoluzionatu du, eh? Bai, bai. Sandalia eta galtzerdi eta arpegi gorriska izatetik. Bai, zaki una da, Maria Cristinak dolako azalaz deukan. Esan behar da, Maria Cristina aipatzean, ez, ba, agian norbaiti gogoratuko zaiola Donostiako izen bereko hotela edo zubia, ez? Baina, hoiek beste Maria Cristina baten omenez bataiatu zituzten. Giritzaren jatorrian dagoen Maria Cristina da Borboikoa eta bi Siziletakoa. 1806an jaio eta 1878an hildakoa. Fernando VII-aren emaztea eta larguna. Eta largunduta 1823tik 40ra justu lehen Karlistaldian erregin orde izan zena. Frantzian erbesteratuta eman zituen bere azken urteak. Bere alaba Elisabet bigarrenarekin eta Alfontso Imairu garrenarekin, bere bilobarekin harreman neko kaskarraz deukan, eta besteak beste ustelkeria eskandalu asko izan zituelako. Hemen hasik txisteren bat egingo luke monarkiarekin. Bai, baina alperkerian da bilen. A ber, ba, monarkiak eukidea eta Borboikoa. Pues alakorik ez denun espero, ez? Ustelkerian eta lapurretan aritzea. Me quiere gobernar y yo le sigo la corriente porque no quiero que diga la gente que María Cristina me quiere gobernar. María Cristina me quiere gobernar y yo le sigo la corriente porque no quiero que diga la gente que María Cristina me quiere gobernar. Y vamos para la playa, allá voy, me coge la maleta y la cojo, me tírate en la arena y me tiro, me súbete en el puente y me subo. Beraz Donostiako Maria Cristina ez da giria. Giria zen, berez. Hau da, atzerritarra zen. Ah, bale. Bai. Bale. Zera, Habsburgotarra, Alemaniar jatorrikoa. Bale. Baina ez zen giritzaren jatorrian dagoena. Bale. Horren atzean dagoena, ez, hotelaren eta zubiren atzean dagoena, esan bezala, beste Maria Cristina bada, baina da aurrekoaren, ez, Maria Cristina Borboikoaren, bilobaren, hau da, Alfontso XII-aren emaztea. Eta bera ere alargundu ondoren erregina orde izan zen, beranduxiago, 1885-tik 1902 arte, Alfontso XIII-garrena adin nagusitasunera iritsi arte. Eta udak Donostian eman zale zen, Maria Cristina hau, kasinoa berak inauguratu zuen, eta hori, 1887 izan zen hori, eta gero urrengo urtean Miramar jauregiareki arazi zuen ere bai. Eta egia esan, aipamen hau erabilidu eta itzakia bezala bere izen osoa aipatzeko. Txapau dena, bai. Bukaerako
izen hau esateko. Bai, Maria Cristina horren izena zen. Maria Cristina Desire Henriette Felicitas Reiniera von Habsburg-Lothringen. Amen. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.